Etorri bila honako irukotea. Amaia bingo, asmatzeko lan. Hauxe pertsonaia. Itxuraz badu zerbait parra eragiteko. Laguna bat agrazi osoa kompleto. Ekarriko albenuke gure kuadrillara. Goseik ez bedietorri arrimatzen bada. Beraz pista horrekin fijo euskalduna. Tanek esan bezala eta oso jatuna. Arek ezaintzean do bere fisikoa. Bere ustetan dauka kategorikoa. Gizon bat izango da horrela esan da. Eta ibilideke sedion dimidama. Fisikoa bikaina ta zenuz indarra. Arekin etzen duke gehiagon beharra. Ta sartuko atzinake beakin rinean. Niarekin afatzen bai modu finean. Kirolaria da esan hori behintzat. Batzuentzat ez baino ala da niretzat. Sofan ez du egingo gizonak kirola. Plazan betetzen digu berak ondo rola. Kirolaria plazan, herri kiroletan, earki moldatzen da gehienetan. Ez daba arituko egurran tartean. Honeka hausean ibiltzen da bai bete-betean. Hasta potroan fama ez doa izango. Halaxe du besterik ez dizut esango. Eta gertu aldauka jubilazioa. Bai baino jartzen dio berak pasioa. Begei botatzaldie komuniak nenuko. Halaxe botatzeie asmatuta punto. Ta behin igeldon ilea ito euskitzekin. Ura hantxe sartu zan barrura begegin. Ordon afaritara ekarri dezagon. Egin nahi altzen duke orain bere lagun. Ez ez igual besotan hartuko naueta. Gora igotakoan emango zueta. Hola sagaztia da gure pertsonaia. Aspaldi